Mendirekin batera, irabazi. Azkenean txapelak banatuta. Bai, bueno, baina ikusten dena da, azken behin, beti bardin zabarrak aietzen dira, ez da, ikusten da, horre batzuk bestien aldin bat destaka utzen dagoela euren mailan. Eta orain, sari banaketako saria banatzen dituzten jendeak aurkezten ari dira. Barkamenak eskatu behar dizuegu une batzuetan konexioa joan baita eta seinale gabe geratu omen gara. Eta horren bestez ikusentzulei barkamena eskatzen dizkiegu, seinale galera horregatik. Eta, bueno, aipatu ezela, orain sari baneraketarekin hasiko gara, hor jada aurkeztu dituzte saria banatuko dituzten pertsonak, hurbiltzen ari dira sari banaketa egingo den tokira, eta orain aipatzen ari ginen moduan, txapelak bananduta daudela etxean. Horre ikusten da goiko mailan, ez da, bizkate derrio eta eki daguzela horre niko goixan, eta gero aurrelari ze, gehitxua dakau Narvarte, dakau Kosme eta dakau Antxon. Orduan sari banaketarekin azpi txapeldunak gogoratu, Eneritz Lizardi eta Naia Kalbo, eta orain txapeldunak aurkezten ari dira, Maite Ortiz de Mendibil eta Izaro Arbe, hauek partia polita izan dute. Nipestot azkarin oitxuko dira, ez da, bat abesti zela jogatzen dagoen. Laugarren partida. Partida da, da jarraitzen horreta, Eurepe oitxuko di bat abesti zeutzen, eta hobetzen jungo di. Hori azkenian kompetizioen, hasiere emoteago ni, beti nervioso tendi alokatzea, eta ja laugarren txapeketik jogatzen da, eta gaur imentzat beste itxura bat emon daue. Eta hortan jarraitzen daue, esaten moduen amendik 3 urtea, eta ja emongo daue, espetakulo askoz bobie. Gogoratu azken partia jokatu zutela Markinean, bertan izan ginela Felix eta Biok, eta partida hartan huts desente egin zituzten, gaurkoan hutsak ez dira inbestekoak izan, eta ikuskizuna handitzen doa. Askoz hobeto, esaten modua, gero motikuko bi ondira, ez guzurra, bakarra onda. Besti berretxuko izan da besti Markinekoa, da besti Gasteizkoa. Eta, nik usten dut igual frontoio laburtsua izeneran, da peloti igual moteltsua, askoz gustorua bilidi Eurepe jogatzen, da nik uste dut partida on bat jogatu daula, ja laugarren aldize jogatu eran, da, amendik aurrea, nik uste dut jarraitzen badaue hor maila horretan, mejoreta jungo dira, eta askoz espetakulo bimongo daue. Eta batez ere ikusten badute jendeak partida jokatzen direla, ikuskizuna dagoela, eta entrenamentuetan hasiko den jendearekin, variedade gehiago egongo dela, ez direla betiko 6-7 neskak izango, baizik eta txapelketa duinago bat egiteko dela. Hori da, gure asmoa, ez da? Zemat eta neska geixa sartziz, azkanin berdintasuna nahi hau, eta nik uste zemat neska geixa sartzen dinenek horre txapelketa horra, askoz bobeto, ez da? Herri mailan entzan diferente klubekuak badira, sarri jokatzen ez dauna, askoz bobeto, ez da? Azkanin bat abestia jokatuena, mejorengo dira. Eta, on momentos motzau hasierie, eta ikusik hau, apurka, mejoreta jungo dira, eta neska geixa urtetzen badau, kompetizioen askoz obi urtengo dau. Nola ikertzen den mutrikun daudela, izan ere gazte mailako sari banaketarekin dabiltza, eta irabazleen txanda izan da orain, txapeldun ordeak gogoratu Iker Ribarluza eta Teo Laborde izan direla, eta txapeldun gazteak, Jon Bidondo eta Mikel Mantizidor. Etxekoa? Irten da, ez da, genti zein izen dagoen iruaz, ez da. Ez du izen da, partidu, azkena niko ez du izen da, bosta laukua. Eta, da, holako garaipena deguzunien, nik uste tanak izaten die
ondo hartzezun ez da, baina txapelketi o partida ez du izkuten danien, da nahitxe bate txiruazten madezu, askoz me emozio gehiagoa ziruaztezu, dana di honak, baina kosteten dana, iruaztia, eta justuen iruazten duzunin, askoz be, normena postasuna ondizio hartzen dago. Eta orain senior mailako txapeldun ordeak aurkeztu dituzte, Iñaki Balio eta Anton Gandiaga, eta orain txapeldunen txanda, Cosme Agirre eta Julen del Rio. Hauek aldiz, nagusitasun gehiagorekin, nagusitu dira. Bai. Hore ja pareja oso gogorra da, eta hore ja beste maiatxu eduk ez da, beste baino beste maiatxu eduk, eta bueno, erakutsi dugu gaur zenbatzen daño eduk ez da, baina pelotia neko bizia joatu dagoenean, ikuste izen da, nausitasune haundizia eta dagoela. Eta orain hor ditugu gure mutrikuko dantzariak eta txistulariak, eta orain amaiera emango diogu txapelketa festival honi, musika euskal doinuekin. Feliz, mila esker beste behin gurekin egoteagatik. Zuri. Eta zuei batez ere ikusentzulei eskerrik asko pantailaren beste aldean egoteagatik eta Xistera.euseko proiektu honetan zuen laguntza emateagatik eta apurka proiektuak izango dituelako plaza gehiago eta ikuskizun gehiago. Irudi honekin gaurko txapeldun eta txapeldun ordeak etorkizuneko zestalariak eta musika eta dantzarekin agurtzen gara musikaren ondoren. Eta orain bai ikuskizun honen ondoren agurtzen gara, mila esker zuei eta hurren arte agur. Ahora que